Ai, zu, alboko bagoikoa. Mendi martza bat antolatu dugu. Bazatoz? Ez, guk jabadeko plana. Twister errado bat dugu pasilekuen. Twister zer? Twister jolastuko dugule. Paseo hori beste un batera tatorriak kanpadan kanpinen lekueko guta. Nortzu da bizorkantetan? Gu altxorraen bila preparetan gabiz. Lehenengo bagoien pista bat jarri du eta handabiz gazte batzuk karaokien. Bai, zapatuko karaokerako gauzen saietan da zer. Ez, ondo, baina tranquil, segukira hasiko dugu. Itxidanok ingierrak eta etorri lonja poteoan. Ta segaitik ez dugu eitzen pote hori bizikletan, Gerniken lonjasko dauzta. Jazta, guazen danok azkenengo bagoire eta bertan petzeko guzerrein. Helmuga, gaztion arteko komunikazioa. Martxoak 26. Zapatu, Bostetan, Auditorizoan!